Hemen segitugulako aspaldiko lagunak, Ane Barrenetxea Urrutia Zuatik, zer moduzan, Eta Leire Iseo ere bai, arratsaldeo. Arratsaldeo. Zer moduzan, eta txalo bero bat. Aztebi, emakume puska. Gainera, bi polo ditugu, ze zuk ja Zuak eskaini du kontzertua. Bai, Lauretan. Eta Leirek Iseok ez du eskaini kontzertua. Beraz, aholkurik bai Ane Leirerentzat gaurko bolora begira. Betikoa, gozatu eta momentu guztiek jaso eta horregaz gero libre sentitu. Leire, jende asko dago, badakit ja zure instrumentuak eta trastoak utzi dituzula, ja kokatu dituzula, baina fijatu zara zama jende dagoen horbeia. Baina bilurra ez joitzu sartu. Oituta dago, Iseo. Oituta dago festivaletan eta bar. Ai, baina gogoz gatoz gaur guztiok, ja, ekipo guztia gatoz borbor, eta horrela dago, osake, atope. Berezia izango da seguro, Ane, zuentzako zergatik izan da espeziala edo ezberdina gaurkoa? Bueno, azkenean gu ohitute gauz sala txikietan kontzertuak emotera, orduen olako festival batera gonbidatzea, beti da ohore bat eta asko gozatzen dugu olako esperientzetatik. Ane, zuk ja jodozu, izozuk ez, ondikon, badakitzu laster daugezula zuzenekua, ondikon heldu berri zara, zelan kokatuko zara lekuan ointxe hainbeste estimulokin, badaukezu erritualen bat edo kontzertu hasi baino lehen, zuzenekoan hasi baino lehen, zerren behar dozu berotzeko pixkat? Ahotsa berotu, hori bai. Baina, gero guztion artean boloaren errepasoa egiten dugu. Ez bakarrik, ikasteko baizik eta mudean sartzeko, ez? Eta gero, hau esan daiteke edo ez, tekila txupito bat. Guztion artean, Hau zuzeneko saioa da, oraintxe bertan 13 minutu eta 7 izango dira, eta zuzerean dugu Gatibu uneotan hit bat jotzen, zama hit dituzten, eta hau da Urepel delako oraintxe bertan naiz agertu ekitik, Gatibu zuzenean. Boanotzen jendeu, zutondoetan jarrike, kantu zarren artien joa zubizile. Aizen zazarazu, urotzen zazarazu, urotzetan Urepel, urotzetan Urepel. Aizen zazarazu, urotzen zazarazu, urotzetan Urepel. Leire Iseo, egin duzu alako lan labur bat euskal kantu ezagunen bertsioekin, hau ez dago hor, ez da? Etxean, epean ez dago kantu hau. Ez dago, baina, kantua ospatu duzen bezala egon beharko litzateke. Nola ospatu duzun kantua? Bai, pilo bat gustatzen zait, eta sarrera eman diozunean ez nuen entzuten zaintzen, eta kaskoetan entzun dugan esan dut, ostra. Pedazo hit. Agian etxean, parte 2. Parte 2. Disko bat, jairagarri duzu maiatzerako Blossom diskoa. Hori da. Ze azkar egin duzuen edo, noiz egin duzu, ez gara enteratu ere egin, disko berria prestatzen ari zinenetik. Ez dugu azkar egin. Lehenautik zauden. Bai, pila bat, luzatu da gainera prozesua, pandemiarekin eta ez, luzatu dugu, ze orain ja ikusten da, boloak gerta daitezkela, eta bai, diska, ez dakit duela, hilabete pare bat bukatu genuen, ateratzear dago, eta oso pozik, urten ja berriz, errepidera bueltan, hau, izan ere urteko lehendabiziko boloa da. Horregatik nago hain pozik. Leire urteko lehendabiziko boloa, baina aurreratuko ez du kantaren bat edo ez, puntita hor sartuko egozuela zeo zer, ez? Ikusiko dugu, hasi gara 3 puntutxo madarikatu horiek jendera isilpean, eta zua zean, Hori. Ze zuarekin demora daramazue ezer argitaratu gabe, oso fan gara, jakin badakizu fan garela baita ere, noizko lan berria, badukazu eia zerbait kozinatuta? Maiatzean sartuko gara estudiora eta grabatuko dugu gure bigarren CD izango dana, orden bai badauz abesti barriek eta gu bere gogotsu gauz ia datorren urtera begire, ikusten dozuen eta entzuten dozuen. Eta lan berri honar inguruan zenbat abesti dauz edo zozer aurreatu daike edo... A ber, pixkat, spoiler. Bota!
Ze datorren urtera arte etxen behar badugu, ez? Pixkatzo, zer. Ikusiko dugu, baina bueno, 6 baino gehiago badauz. Vale. Ja, baina izena ez duzu bota nahi. Vale, bueno, ez da ze pasatzen. Bueno. Bueno, utzeko zaituzte guia, badakigu Leire Joan Marzala prestatzera, badakigu diskoa maiatzen iritsiko dela, ane, orain zu, disfrutatzera. Bai, ya está. Ze badakigu gau ere asko baite duzula, eta maiatzen estudiora beraz zu ere. Hori da. Zuako ane, Iseoko Leire, eskerrik asko bihotz-bihotzez, zorte hon zuen proiektu berrietan, eta ikusiko dugula elkar, laizter beste behin. Claro. Vale. No, Muxuak, eskerrik asko. Beti. Gaztea.